Arratsaldeon guztioi bete dira pronostikoak eta itsasmailara ere iritsi da elurra eta Araban eta Nafarroan Xabi ederki zuritu ditu bazterrak. Eta ari dira bazterrak zuritzen baize polita den elurra horrena hain gertutik ikuste. Arratsaldeon guztioi gaixotasun arraroen nazioarteko eguna ere bada bihar eta gaia oso gertutik bizi eta sentitu eta ezagutzen dutenen lagunak izango ditugu hemen gure onduan gaixotasun arraroak ikusarazteko. Eta ostegun honetan banatuko dira Gaztea Sariak Bilboko Euskalduna jauregian. Gurekin izango dira aurkezleak, biba Gaztea Sariak, biba Ainhoa Vitoria eta biba Julen Telleria. Biba sariak beti dira pozgarriak. Bai. Aste ona izango da hau. Eta hitz egingo dugu izendatuei buruz eta barren. Bai, eta bideorik onena, eta kanturik onena, eta bideoklipak eta bar, eta bertso berriak. Hasiko naiz ni? Bai, hasi. Egun ontan zapaldu alduzu elurra. Bai egin dudalako Everest gailurra. Beste norbaiti esan zaiozu gezurra. Gero gustora jandu txorixo muturra. Zuzer moduz moldatzen zara eskiatzen. Ondo baina nirekin ez dira filatzen. Egia esan ez zaitut nik imaginatzen. Makilak hartu eta irristaka guazen. Guazen irristaka elurretan eta euritaten eta denetan eguraldira arte bibagu. Eta bibazuek! Gaixotasun arraroak ikusarazten. Gaixorik egotea beti da zaila, eta gaixotasun arraro bat izateak ez du laguntzen bestelako kezkak eta bestelako estuasunak eta larritasunak eragiten dizkiolako askotan pertsonari. Gaur txoko txiki bat egin nahi dugu gaixotasun arraroei bibazueken. Jolandak 5 gaixotasun arraro ditu diagnostikatuta. Urteak pasatu ditu diagnostikoak lortzen eta horretarako atzerrira ere joan behar izan du. Gurekin da Jolanda Arruabarrena. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Jolanda, zer modu zaude? Oso pozik. Diagnostiko guztiak lortu ditudalako hainbeste denbora pasata, eta oso pozik hemen azaltzen nagolako. Aukera polita ederra. Eskerrik asko. Guk ere eskerrik asko, esaten dizugu zuri, benetan eskertzekoa dela zure ausardia, eta zure kasua berezia da, Jolanda, zezuk 5 gaixotasun arraro dituzu diagnostikatuta. Bai, lote osoa, tokatu zait, baina ez nago bakarra, Estaduan 100 gaude. Denak, 5 gaixotasun horiekin, denak elkartuta daude erlazionatuta, eta batzuk baduteia diagnostiko, batzuk, besteak lortzen ari dira, baina asko gara, bai. Nolatan 5? Esan daiteke batek bestea eragin dezakela edo eragiten duela? Errelazionatuta daude. Badira sindrome konpresiboak. Orduan, zainak konprimitzen dira, eztutzen dira, zapaltzen dira, baina zaina bakoitzak afektatzen du organo bat edo zati bat. Orduan, badaukat gaixotasun bat estomagoan, beste bat giltxurrun batean, beste bat beheko ezkerreko hankan, beste bat estean. Badut errelazionatuta daude, baina ezberdinak dira. Orain, gure pantailan irudi batzuk informazio bat agertuko da, eta azalduko diguzu hori da zure radiografia bada, ezta, Jolanda? Tak, deitzen da tak delakoa. Bai, azaltzeko han ikusten da, igual ekarri dut korda bat esplikatzeko hobeto. Bai. Porque oso zaiak dira, esplikatzeko, ulertzeko eta medikuak ere galtzen dira batzutan. Begira, hemen badugu, bai, aorta abdominala. Eta hemendik, askoz lodiagoa, ateatzen da arteria mesenterikoa delakoa, ezta? Eta gauza batzuk daude erdian, badago angulo bat, pertsona normal batean. Eta hau da, prestatu dut etxean, barkatu, ez da
oso anatomikoa, hau da estea. Eta jende normala dauka estea horrela. Orduan janari boloa pasatzen da errex, ezta? Pasatzen da hemendik. Baina guri gertatzen zaigu pinzamento hau pintzatzen da. Estea harrapatu egiten du horrek tartean, ezta? Harrapatzen du eta janaria ezin da pasa eta ura ere ez da pasatzen. Eta hori da problema bat. Beraz, lixerik eta arazoa handiak etorriko direla suposatzen dugu, ezta? Bai. Bai. Eta esan duzu, bost gaixotasun arraro dituzula momentu honetan diagnostikatuta. Joango gora banaka-banaka labur-labur gustatuko litzaiduke denak aipatzea, beraz, labur-labur. Nola izan duen bakoitzak eta zer den bakoitza, Jolanda? Bai, lehendabizikoa da síndrome de ligamento arcuato medio neurologikoa, hitz potoloak dira, nervio batzuk zapalduta daude eta erosionatuta, eta horrek suposatzen du ezin da digeritu. Gastroparesea, geratzen zara mugimendurik gabe, petrifikatuta, ezin duzu digeritu. Bestea da, el síndrome de cascanueces, kaskagailua den sindromea. Eta ezkerreko giltxurrineko, ez dut esango ongi, bena zapalduta dago. Orduan, bukaeran galtzen duzu giltxurrin hori, ez du, oxigenoa ez da ongi sartzen, eta kriston mina. Hori da wilkia, estea zapalduta, esplikatu dut. Eta gero badago beste konpresio bat hemen ezkerreko hankan, orduan odola jaisten da, baina ez da igotzen. Eta azkenekoa da bena bat, bena kaba inferior, eta odola ez da igotzen, eta batzutan geratzen zara en blanko. Lurrera ere erortzen zara. Bai. Orain dela 27 bat urte edozu ohartu zinen zerbait gertatzen zitzaizula, mina zenuen, ezta? Nolako mina? Bua, izugarria, nik burua jotzen duen hormein kontra. Ezin duzu, pentsatzen duzu, hilko naiz, urrengo 10 segundutan hilko naiz, eta ez zara hiltzen. Bai. Eta 27 urte pasatu dituzu. Okerrago, gero eta okerrago. Okerrago, eta diagnostikoak lortzen ere sekulako komeriak lanak izan dituzu, ezta? Bai. Atera nintzen, Nafarroan ez zuten ezer ikusten esaten zidaten. Jolanda, dena zure buruan dago igual emozionala, eta nik pensatzen duen senarrak maitatzen nau, Sanferminak gustatzen zaizki, lanean ongi, emozionala nik ez dut ikusten, eta ja, atera ginen seguridad sozialetik eta joan ginen pribatu batera, Klinika San Miguel. Eta argazki hau, han lehenengo diagnostikoa lortu nuen. Eta poza, egin zidaten ebakuntza, baina jarraitzen nuen gaizki. Eta hasi nintzen nik inglesa ikasi nuen, orduan Facebooken eta Kanadan, Estatu Batuetako jendearekin, eta esaten zidatenan, Jolanda, zuk hau izango duzu, begiratu eta begiratu. Eta hemen Nafarroan ez dute ikusten, azkenean erabaki nuen, dena ordaintzea, atera nintzen, joan nintzen Alemaniara, eta ja Alemanian esan zidaten, begira, hau, daukazu. Eta puzle osoa bete nuen. Zure mineari, zure gaitzari izena-bizenak jartzea oso garrantzitsua da olakotan, ez da? Bai, oso importantea, zendatzeko, lasai geratzeko. Ni ez nago erotuta, ni ez naiz txoru bat. Eratu nintzen oso lasai pozik. Orain, badakit, zer egin dezakedan, bai. Eta Jolanda, zuk jateko izugarrizko arazoak dituzu, zure hitzak dira ondoren irakurriko ditugunak, 9 urte pasatu ditut jangabe. Nola ulertu behar dugu? Bai, hori esaten diate, ongi esplikatu. Nik igual pasatzen dituen 3 aste jangabe ezin nuen jan, eta batzutan ezin nuen edan. Orduan, gero lasaitzen zen, igual pinza irekitzen zen pixka bat gehiago, eta pasatzen dituen 2 egun jaten. Oi asko egozia, barazki batzuk, eta gero berriro aste bat jangabe. Eta horrela ibili nintzen 9 urte. Medikoak denetarik entzun dut. Fobia la comida, fibromialgia, eta ezen, estea, erabat zapalduta. Bai. Egia da,
Shackleton Antarktikako esploratzailearen eta Juan Sebastian Elkanoren eta beste esploratzaile batzuen liburuak irakurtzen aritu Bai, zarela. eta ikastaroak egin ditut. Ikasteko nola bizitzen, jangabe. Hori da. Eta Auschwitzeko konzentrazio esparruan relato batzuk ere nola bizi 100 kaloriekin. Eta bai, aguantatzeko eske ni bizi nahi dut. Bai. Eta Elkanorena izugarria izan zen. Bai. Eta Jolanda, 27 urteren ostean lortu duzu nolabait ere minik gabe, oinazeri gabe bizitzea? Badaude garaiak eta momentuak, baina minik gabe ni ez naiz inoiz egoten. Naiz eta morfina hartu. Gehienetan morfinak ez du funtzionatzen, erabiltzen dituzte hainbat izenekin, dolantina, fentanil, nik ez dut hori hartu nahi, funtzionatzen ez duelako nirekin. Eta orain azken aldian nola zaude? Ba, oso lanpetuta. Gaixotasun bat eramaten du Estatu Batuetako sendagile batekin, beste inglesez. Beste gaixotasuna Hospital Clinic de Barcelonan. Eta egiten du nolabait koordinatzailea, ni. Inolako formakuntzare gabe, barkatu. Eta orduan lanpetuta. Eta batzutan nago funtzionala, baina beste egun batzuetan ez nago bat ere funtzionala. Orduan, ari naiz. Bideoak ere egiten ditut, zabaltzeko, laguntzeko lagunei. Jolanda, telebistan gaude, jende asko daukazu oraintxe zu ikusten. Zein da lau haizetara zabaldu nahiko zenuke mezua? Bai, medikura joaten garenean, egia kontatzen dugu. Eta igual, justo medikua ez dago formatuta formakuntza behar delako. Baina, entzutea, batzutan ez zuten sinesten medikuek eta kostatu zein da beste. Orduan, nik eskatuko nuke medikuek zabaltzea burua, entzuten dutenean, segurazki egia izango da, eta ez baldin badakite esatean, begira, Jolanda, nik ez dakit hau, Jolanda edo zein, beste dozein. Pasako dizut beste mediku batengana, joango zara, pasako zaitut. Eta hori nik eskatuko nuke, irekitzea burua medikuntzan. Ze badaude 7.000 gaixotasun arraroa. Eta baita, esan behar dut, ni oso ongi nagola. Eta horregatik zutik. Eta badut indarra eta diafragma osoa erabiltzen dut, baina nire beste gaixoak, nire gaixotasunekin, ohean daude, mugitu gabe batzuk ezin dute ez da hitz egin ere. Eta hori zabaldu nahi nuke. Jolanda, esan dugu Alemanian jaso dituzulazuk diagnostikoak, gehien bat, Nafarroan onartuta ere badaude, ezta? Hori ere garrantzitsua izango da. Zuretzat, Nafarroan onartuta egotea gaixotasun horiek. Bai, oso importantea kostatu zitzaidan, eta mundu guztiak, Estatu Batuetan esan zidaten zoaz Alemaniara, espertua da gaulako, eta joan nintzen, eta justo aleman bat altua, eta justo pasatzituen oporrak Donostiana, eta bueno, total, egin zuen konsulta, eta makina batekin begiratu zuen, ekodoplerra, eta zanzean begira, Jolanda, hau, eta gainera, severo estremo, beste hau, Jolanda, severo estremo, eta hirugarrena, severo estremo, eta horrela, guztikin. Gurtu ezagun, Jolanda, gure bide laguna. Amaia Agirre, arratsaldeon, Jolandaren testigantzak lagundu digu, berak pasa behar izaten duen, pasatzen ari den hori guztiak gertuagotik ezagutzen. Zuk ezagutzen duzu, gaixotasun arraroren baduen kasuren bat edo halakorik, Amaia? Bai, arratsaldeon, gertu-gertuko bat badaukat, gure alabak elkarren gelakideak dira, eta askotan egoten naiz berarekin, beset edo betxet sindromea dauka, nire lagun honek, eta Jolandak bezalatxu urte pila pasa ditu berak ere diagnostiko zuzen eta egoki baten zai, sintoma oso deseroso eta mingarriak sufritzen, berak esaten du suertea izan duela. Kostata baina erreumatologo bati eskerrak lortu zuela argitzea eta onartzea zeintzen bere gaixotasun edo sindromea. Urte askotan hanketako minak gizena egotean ondorio zirela, arnasa hartu ezin geratzea tabakoaren ondorio, ahoko zauriak elikadura desegokiaren erru, ez, Jolandak aipatu duena, ez da, ez zitzaiola sinisten ezer, ez da, edo beti adabakiaren gainean jartzen zaiola. Eta gaixotasun arraro izendatzen dituzten hauentzat ez dagoela ikerketarako behar besteko inbertsiorik,
eta ez da jakintzarik ere, berak ere horixe bera esaten du. Eta askotan gorputz, esperimentazio gorputz bihurtzen direla, ez da? Eta gaixotasun autoimune bat denez, nire lagunaren kasua, defensak jaisten dizkie medikamentuen bidez, hori delako duten tratamentu eraginkon bakarra. Baina gero horrek ere beste ondorio batzuk ekartzen dizkio, eta immunosupresoreak jartzen dizkie, kortikoideak, horrek beste ondorio batzuk. Orduan, berak esan duen bezala oso ezagunak egin zaizki Jolandaren hitzak, nire lagun honek esaten du diagnostikoa jakin arte, minbizia edo gaixotasun larri bat zuela, sinisten zuela, sintoma larriak zituen aldiro, eta ikasi duela minez bizitzen. Eta hori entzuten diodan bakoitzean ez, egia da zimiko bat sentitzen dudala beti barruan, ez dagolako egunik minik ez daukanik. Amaia Agirre, eskerrik asko, zure hitz horiengatik, Jolanda gaixotasun arraroak gehiago ezagutu ditzagun beste bilagun agurtuko ditugu jarraian. Eñautek 11 urte ditu eta Prader-Willi sindromea du. 15.000 jaio berritatik bati eragiten dio sindrome honek, eta sindromea hau dutenek besteak beste asetasun sentsaziorik eza edo beti goze izatearen sentsazioa izaten dute. Gurekin dira ama semeak, Ainhoa eta Eñaut. Arratsaldeon, Bikote. Arratsaldeon. Haupa, Eñaut, haupa, Ainhoa. Beno, Eñaut, zer modu zaude, ongi? Ongi. Telebistan pozik, zer da? Lehenbiziko aldia telebistara etorri zarela? Bai, lehenbizikoa. Eta gustatu zaizu? Bai. Saltza guzti. Bai, ez da, saltza gustatzen zaio. Ainhoa, azalduko diguzuzuk mesedez zer den Prader-Willi sindromea? Bueno, Prader-Willi sindromea, 15. kromosoman dagoen alterazio batek eragiten du. Eta horren ondorioz, hipotalamoa hemen garunan azpikaldean dagoen puntu txikitxo bat, regio bat edo esaten zaio, zonaldetxo bat dauka horri eragiteio. Eta horrek ze regulatzen ditu gure egunerokoan, asetasun sensazioa, ez izatea, azkuntza prozesu normal bat ematen duen hormona hori ere, horrek erregulatzen du, eta gero, termorregulazio bat ere bai, temperatura normal bat ez du edukitzen, eta, holako, batez ere, sintoma asko ditu, gaina, 1000 sintomen sindromea bezala ezagutzen da, hemen euskaraz esango nuke 11 sintomen sindromea bezala ezagutuko dela, orduan oso konplexua den sindrome bada. Eta zuen kasuan, Eñaut jaio, eta berehala 16. egunean jaso zenuten diagnostikoa. Bai, berehala esango zu, baina 16 egun ere asko iruditzen zaizkigu, eta pentsa, entzuten egiten horkan potik eta urteak eman behar ditun jendeantzako oso gogorra izango da, jakin gabe izatea zeren aurrean zauden, ez? Guri 16. egunean etorri zitzaigun diagnostikoa, eta sentimentu zaparrada bat, berakin asko ditzein dugu, eta berak ere badaki, ez? Gogorra da, esaten dizutenean, baina behintzat badakizu zeri aurre egin, edo zer den gutxi gora bera esan dizuten hori. Ainhoa, nola da, edo zer da asetasun ezaren sintoma hori? Nola sentitzen da hori? Pentsa, nik uste dut gure artean inork ez dula gozea, behar badazuk gozea sentituko zenun, klaro, ez? Izugarria. Holako gaixotasun arraro bat daukanak, ez? Baina gure artean ez dakit inork gozea zer den badakigun ere, ez? Kasi gozetu baino lehen, gure kulturak ere hola azeratzen du, eta edo zein tokitan badaukazu pintxoa jatia, edo zein tokitan tragotxo bat hartu, kafetxo bat hartu, ez dakit zer, gure kasuan, holakoik ezin da egin, ze berak demora guzian gozea dauka, orduan pentsatu ume batek esaten dizunean ama gozea daukat, eta zuk ezin eman, bere ordua izan arte, oso gogorra da, eta berak erabat egunero, orduro gozea dauka. Eñaut, horrek esan nahi du, elikadura, amak esan duen bezala, zaindu egin behar duzula, ez da asko zaindu eta asko begiratu behar diozula. Bai, eskera gutxinez, 16 egun badu esan zigutela zetik anola, demografia bat namakit esan kontrolatzen ze jantaz edez.
Bai, egia da txiki-txikitatik dagoela ohituta, zera horretara, ez, kontrol horretara, eta ez da gehiago zer jaten duen, Zer, berak denetik jan dezake, egia da. Badaude kasu batzuk, familia batzuk oso gogor hartzen dutenak, eta dieta hipokaloriko bat, eta egia da kontrolatu behar dela, baina momentuz, baremo horietan eta badijoa, eta orduan jandezake denetik, baina hori, oso neurrin, oso kontrolatua, eta otorduetatik kanpora, oso zorrotzak dia atxatama, ez? Bai, askotan jendeai ulertarazte ere kosta egiten zaigu, zorroztasun horren zergatia, ez? Arazo larriak eduki ditzake, badaukalako gizentasun ikaragarri baterako, faktore asko. Hazkuntza hormonarik ez, tiroidetako arazo bat, gero beraiek ere hipotonia izaten dute txikitan, ez dute beste ume batek bezala tono muskular bajua da hori, ez? Orduan, ibiltzen beranduago hasten dira, saltoka beranduago hasten dira, kirola egiten ere beren modura, eta orduan, ez dute kaloriak erretzeko beste umeak daukaten errestasuna. Orduan, zaindu behartzaile asko jaten dutena. Einaut, eskolara nora joten zara? Goizuetara? Goizuetara, oso dago bidaia. Aranotik esan nahi du, oso dago bidaia, Goiz xamar jaiki behar izaten du eta, hoi ez du ongi eramaten. Eta lagun asko dituzu goizuetan, Einaut? Lagun asko, zongi pasatzen dut horiekin. Pilotazalea ere omen zara, amorratua? Bai, bai. Amorratua esango genuke, Keinutxo bat ingo diotze bromak eta ez ditugu ondo moldatzen. Bai, esan dezakegu. Eta norekin jokatzen duzu pilotan? Pilota klasea denetan, jokatua izan naiz Aitjonekin, irakaslea da. Gero, nire Ibai lenguzuarekin, Xabi lenguzuarekin ere ibidea naiz, entrenatzen. Gero, partiduketa egiten denen entrenamenduko nahi dunarekin ibiltzen naiz. Nahi dunarekin ez da. Gero... Anaiarekin, Eta gero patioetan nahi eta jolazten naiz nire gelakoekin. Bai, hortan daukagu, igual zine eraman pixka bat, beste partidua jolazten dituztenean, berak ezin izate hori, eraman dugu pixkat gaizki, baina, bai, botan egin nuke hemendikan, naiz eta kirol elkartean eta gauden elkartean oso gustora gaude, oso maitatuak sentitzea, oso zainduta, baietz? Baina hori, prestatu behar da pixka bat gizarti hau, olako behar bereziak ditun ume batek jolastu alizateko, egokilutako partidu batzu mitartez, edo, baina, hortan pentsatu nahi dugu aurrera pausoak egingo diela. Ainoa, hori da gaur zabaldu nahi duzun mezua, edo zer gehiago esan nahiko zenuke? Zer gehiago esan? Nik uste dut ezagutzea oso importantea dela, ez? Gaixotasun arraroak, arraroak dira aurrean tokatzen zaizkizun arte, ez? Gustatuko litzateke jendea ulerkorragoa edo izatea, olako gaixotasun badaukanakin, batez ere, Einauten kasuan, esate baterako, lehen esan dut bromak ez ditu ongi hartzen, edo badu gauzak ulertzeko edo konexioak egiteko olako batzutan ezintasun bat esango dugu, edo beste modu batera ulertzen ditugula gauzak. Eta orduan aserratzen da, edo zen gauzakin, kostatzen zaigu gauza batzui buelta ematia, eta olako gauzakin. Orduan gizartea edo jendartea gustatuko litzateke
ulerkorragoa izatea, olako sindromeak eta olako gaixotasunak badaudela, gure artean daude, eta hauek ere bizi behar dute eta ez iraun, ez? Bizi behar dute eta kalitatez bizi, orduan, jendartia, lagunartia, familiak, babesa ematen du, baina prestatuta egon behar du, nik uste dut. Guraso bezala hoxe ikusten dut. Einaut, gauza asko esan ditu amak, ados zaude, amak esan dagoarekin? Bai, ados. Zer remedio. Zer remedio. Erremedio ez adosetikan esan guztia ala da. Esan digute Einaut oso animalia zalea zarela? Bai, gustatzen zaizkit txapunak, katuak, eta nire animali favoritena zezenak dira. Begira. Eta argazkitan asto bat ikusi dugu. Asto bat duzue? Ikusi duzuen argazkia gure osaba baten astoa da, gero utzi egin zigun. Oparitu egin zigun. Oparitu egin zigun zetikan. Utzi. Ja, oparitu zigun zetikan. Ja ez da ibiltzen. Nola du izena? Asentzio. Ara, Asentzio astoa. Asentzio. Ona, jatorra izango da, seguru, Asentzio astoa. Aizu, Ainhoa, eta zuk Einauti zerbait esan nahi diozu? Einauti zerbait esan? Esango nioke. Dela ezagutu duan umek langilena, oso ausarta, honez honian oso ume goxua, txarrian oso zakarra, baina, honakin geldituko da. Langilea eta saiatua, izugarri, borrokarako daukan resistentzi hori, askok nahiko lukete, iritze zait. Zeiz politak, Einaut? Oso zeiz politak. Eskerrik asko, beste kasu bat ezagutuko dugu orain. Beste lagun bat agurtu behar dugu zuekin hitz egin ondoren. Nerea ezagutuko dugu, Nereari displasia fibrosoa diagnostikatu zioten umetan. Berak azalduko digu zer den, eta gaixotasun arraroek eragindako arazo larriez hitz egitera, dator gurekin da Nerea Arrieta. Kaixo, Nerea. Ongi etorri, Nerea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nerea, beraz zuri 5 urterekin atzeman zizuten gaixotasun arraro bat? Bai, displasia fibrosoa izeneko gaixotasun arraro bat. Displasia fibrosoa ezurretako gaitz bat da, non ezurraren ordez fibra antzeko tejido bat sortzen da. Eta horren ondorioz, ibiltzeko zailtasunak, mina eta hausturak sortzen die. Eta kasu batzutan, garezurrian eragina daukanean, itxu edo gor gelitzu zeinkebe. Zuri, ikusi dugu muletarekin sartu zarela, zertan eragiten dizu zuri zehazki? Ni dauka displasia fibrosoa garezurrian, baina nibe sorte handia daukat, Jolanda bezala, ze ez dozta kontrolak pasatzen dozte urtero, bai begiko kontrolak, eta momentuz nire bizta ona da, ez? Baina baita daukat nire gorputz erdiko azur guztietan displasia fibrosoa, eta horrek azkenean nire eragiten dozta mina, ibiltzeko zailtasuna bebai, eta, arazoak ospitaletara askotan joan beharra, ebakuntza asko, 5 urtetik oin 55 urte arte. Gaixotasun arraro batek, edozen gaixotasune, baina gaixotasun arraro batek bizitza zeharo aldatu itzen da. Zu ere egunero minarekin bizizara, Nerea? Nik eixenetan mina daukat. Eta mina baldin badaukazu, hartu biozu medikazioa minan dako, eta errelaxatu, etzan eta pasa arte. Eta pasatzen danean, ja, berriro retomatzen duzu bizitza. Bai. Displasia fibrosoaren elkarteko kidea presidentea ere bazara. Elkartea pausoak ematen ari da? Bai. Elkartea 2018an sortu zen, zeuan elkarteik gaixotasun honi buruz,
Eta egisa da laguntalde bat osatu nahi dozu, ez? Azkenean, informazioa bebai nahi dozu zabaldu. Evidentzian oinarritutako informazioa zabaldu nahi dozu. Orduan, erabaki ginoan elkartea sortu, batez gainera bakardadean ez sentitzeko, ze azkenean nik uste ados garela danok gaixotasun arraroa daukogunak bakardadea sentitzen du. Ez bakarrik garelako, ez daukagulako jendea ingurua maitxe gaitunik, ez? Laguna, familiak, senarrak, seme-alabak, baizik eta gure gaixotasuna bakarri pasatzen dugulako. Oso zaila dalako topatzea beste pertsona bat gaixotasun berdina daukana. Eta orduan behar horrek azkenean ere itxen dutzu, ezagutzera beste pertsona batzuk eta azkenean pentsau ginoan onena zala elkartzea osatzea. Nerea, hemen zaudete Jolanda, Einaut eta zu zeu, bakoitzak zuen gaixotasun arraroa duzuet, denak dira desberdinak, baina zu diozu gaixotasun arraroek eragiten dituzten arazo larri batzuk agian aman komunean egon daitezkela. Azalduko dizkiguzu? Bai, bera, nik uste arazo importantiena izaten da diagnostikoa lortzeko zailtasuna. Jolandak esan daben bezala, kasu batzuetan, bera, adibidez Einauti, segitxuan jakin izan zeben gaixotasun zen, baina beste kasu batzuetan ez da hain erreza. Neri 5 urtekin, eta jakin da gu gaixotasun honekin jaiotze gazela. Gure gaixotasuna da genetikoa, ez erentziazkoa, baina amaren sabelean barruan garenian mutazio bat sortzen da, eta gaixotasunakin jaioitxega. Hori izaten dut, ze batzutan elkartera deitzen da benak, esaten da, diagnostikatu duzte eta oin dauka displasia fibrosoa. Displasia fibrosoakin jaio izaia. Bazein da arazoa, diagnostikoa lortzeko zailtasun hori, ez? Topatzea ospitalak eta mediko esperientzia duten ospitalak eta esperientzia duten medikoa lortzea oso zaila da. Eta horrek eragiten dau azkenean erromesaldi bat, ez? Jolanda bezala, mediku adituak topatzeko. Esperientzia daukaten medikuak topatzeko. Ze hor gertatu leike bebai, nire ospitalean tratatzen daute eta behar bada ni naiz ospitaleko bakarra, edo 5 daude bakarrik. Orduan, zentro horretan ez dago esperientzia askorik gaixotasun honi buruz. Gertatzen da batzutan, gaixotasuna daukazula, displasia fibrosoa eta medikuak erantzutea, nik ez dakit gaixotasun horri buruz ezebe eta nahi gozu beste mediku bat gana joan. Eta guk esatotza, eta norat, ez dut ezagutzen nino bebe. Eta orduan, gelditzen gaz, arazoa oso larria. Orduan guk bai aldarrikatzen dugu, bentsat, erkidego bakoitzean, esperientzia duen zentro bat izatea eta esperientzia duen mediko bat izatea. Eta adibidez, elkarteak, zuek gaixotasuna sufritzen dutenak laguntzen dituzue horretan, joan zaitez ona, joan zaitez zara, aholkularitza hori eskaintzen duzue? Poliki goiaz ezagutzen, esperientzia duten medikoiek eta bideratzen ditugu, ez? Eta horretaz aparte, gure elkartean be, mediku adituak daude, laguntzen dozkoen mediku adituak. Orduan, bigarren opinizio batero nahi baldin badabe, gure bitartez, deribatzen du galdera horrek mediku horiei eta mediku horiek bolondrez ematen dutze beste bigarren iritziari gure gaixotasuna duten pazientei. Nerea, zuen elkarteak beste helburuak ere izango ditu, esan duzu laguntza hori, ze beste helburu dituzu, Jo, gehien bat da gudanok elkartzia, informazioa banatzea, evidentzia zientifikoan oinarritutako informazioa zabaltzea, gaixotasuna ikusgarritzea, ze gaixotasun esan dugu 7.000 baino gaixotasun arraro daudela, baina ez di ezagutzen, eta bide batez guk hori elkartean bitartez biztaratu itzen dugu. Saiatzega, guk esaten dugu, elkartera hurbiltzen dien pertsonek familia bat osaltzen duguna, lehen esan dugu bezala, eta azkenean, hor harrera hori ematen eta laguntza emozional hori ematen. Ze ez dakizu azkenean, diagnostiko bat emoten danean, gaixotasun arraro baten diagnostiko bat emoten danean, nolako zirrara sortzen dan, bai pertsonarengan eta baita familiarengan ere. Eta hori dana kudeatu da, oso gogorra da.
Zer da eskuartean ekarri duzun liburua? Hau da, Mateo izeneko opari bat, enauti eman dotzat, ez da, oparitu dotzagu. Mateo izeneko opari bat gure liburutxua da. Honekin nahi ginoan, klaro, hain sakabanotuta gaude danok eta hain urruti gaude bata besteagandik, esate ginen, umetxo bate baldin baduka displasia fibrosoa, eta liburua irakurtzen baldin badau, segitxuan jakingo da, nik ez dut ezagutzen inor, baina Mateok nire bezalako gaixotasuna dauka ez. Bakardade hori pixkatxo bat baztertzeko. Momentu alai bat emateko bebai, mutikoei irakurtzen, biztagarri bebai egiteko gaixotasuna. Azkenean, bebai, estigma kentzeko ez, ze adibidez gure kasuan paziente batzuk dauzkate orbanak larrua salean. Gaixotasun arraroa be estigma sortzen da, eta horre pixkatxo bat kentzeko, ez, importantiak die. Eta gure umiak, normalian danak oso zoriontsuak die, baina badauzkate frustrazio momentu batzuk, ez? Eta frustrazio momentu horrek kudeatzeko atzian dauzkagu emozioak lantzeko fitxak. Oso interesgarria benetan, eskerrik asko Nerea zuri ere etortzearren, eta agurtu egin behar zaituztegu. Mila esker benetan zuen kasua kontatzeagatik, Yolanda, Ainhoa, Einaut eta Nerea, eta txoko txiki bat egiten saiatu gara gaixotasun arraroei, ea guztiok ere gehiago ikusten ditugu. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko. Ondo izan, bezarka bat denoi eta badakizue gaur nola elurra etorri zaigun Euskal Herrira bazterrak zuritzen ari dira, gure lankide Gontzalo Dorronsoro elurraren atzetik hortxe dabil, ara eta ona. Astea elurretan bukatu eta gaur astea elurretan hasi dugu. Gaurkoan Urkiola ingurura etorri gara, baina momentuz ez dago inor. Ea norbait aurkitzen dugun. Elurretan kantari dabiltzan, marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Mendietako paretak elurretan kantari dabiltzan, marigorringo eta kilkerrak. Zuek Bilbotik eta Sevillatik etorri zarete? Bai, peska laguna da, eta elurra ez du ikusi asko, eta hemen dago. Hace bastante frío. Neskak, gaur ez dago klaserik, ez dago lan egin beharrik? Bai, baina ni pire egin dut gaur. Baina hobeto hemen, ez? Barkatu ama. Ama esentzun. Irakasleak agurtuko ditugu hemendik? Ez. Aizu, motoran ibiltzeko igual ez da garairik onena, ez da? Ez. Baina hala ere, zu bertan ibiliko zara. Bai. Otxandion normala da elurra egitea? Bueno, bai, normala da. Neguan ez urtero, baina ia urtero botatzei guztio zer. Basoa jungea, beste lagun batekin bai, umea daukela, eta jarri dugu motxilan eta beroki goxoakin, da noruegan atatzen dira, ez, bagude baita. Besteko zu gotzik, ala? Ontxe bertan ez. Ni normalien otzik ez dut dakiten. Oituta zauzi, Ni bai. Zu bai da txakurra? Txakurre be bai. Txakurre zirik etorten da. Otxa gustaten jatzu? I'll hate going out in the storm, but if you really hold me tight. Hombre, gaur, atzuta gaurko hotza, igual ez, gaur goizien bekristona izi eta kriston hotza. Bai, udako aurtengo pasadan urteko uda pasaute gero, pasau genduzen beruekaz, hobeto hotzaz. Hobeto hotza, bera baino? Bai, movimento gehiago. Zu gaztizeko zara, Otxandion bizi zara, elurra ikustera oituta gongo zara? Oso oituta, bai. Horre ingo diogu elurrari gaur. Bai, gaindituko dugu. He just says, let it snow, let it snow, let it snow, let it snow. Ooh-wee goes the storm. Why should he worry when he's nice and warm? His gal by his side and the lights. Bueno, kateak jartzen saiatu gara, baina ez dugu lortu. Ostiralean Gipuzkoan eta Nafarroan izan ginen, gaur Bizkaian, eta Araba beste egun baten izan barko da. Iritsiko zara, eta guztiok, adi errepideetan, hemengo inguruetan eta ondorengo orduetan ere, hotzak jarraituko duelako. Eta orain, adi bisita dugulako, Bidal Salcedo, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote. Haupa, Bidal, ongi etorri.
Bueno, gaur atsedenarekin zerikusia duen gai bat landuko dugu. Zein dira sintomak, Bidal? Bai, azken baten atsedena eta esango unke gehiago beba esabiz, ba? Zer da, eguneko bizitzarena. Eta sintomak izango dire, esan duzune batez be, zerikusi dutena lo ezinarekin, lo arazoak, loaren arazoa sortzen direnean. Bat, hor daukagu, gero, nekea, eta hirugarrena geldituko jaku gero, errekuperatze ezina. Gaurko gaixotasuna astelena da, Bidal? Astelena, esango gunke astelena dela, gaurko, ez gaixotasuna, sintoma bat. Esan dugu lo ezina, baina gaixotasuna zen izango da insomnioa. Insomnioa, bai. Bera, hori, daukatena batez be insomnioa zer da, ez bakarri lo ezina, bere kaltegarritasuna sortzen direla, gero egunez ere, gure bizitza normalean Maialen hori ez ere. Emango ditugu bi edo hiru datu, Bidal, batetik, estatu mailan 12 milioi lagunek dituzte lotarako arazoak, ez da marka makala, eta 50 urtetik gorako emakumeek sufritzen dute bereziki. Bai. Eta pentsatu behar dugune oso logiko normala dala, batez be ikusita, zelako estimula sortzen diren, azken baten ez da besterik hori kaltegarritasuna, estimulo batzuk heltzen direnean gure gorputzera, gure gorputze batez be, lehengoan bezala, gure gestionatzailea, eta gure gestionatzailea zein da gure burmuinak, hor joaten dizenean hor estimulo guztiek, eman guzku erantzune, eta erantzune esan dugune, loaren arazoak, eta egune sortzen direzan arazoak. Baina hori gerote gehiago zerrikusi daukate gure gizarteak, gure horrik estimulo bizitzako eguneko sortzen direnak orduen gerota gehiago logiko da ikustea gure ingurunean. Bidal, informazio gehigarria Izaskun Moianok ekarriko dugu bideo bidez. Oso ongi. Garazi egunon, zer da zehazki insomnioa eta zerk eragiten du? Lehenik eta behin, insomnioa da loaren azaldura bat. Lo geratzeko edo loa mantentzeko zailtasun bata. Da zerk sortzen du, gehienetan insomnioa sortzen du bizitzako azaldurek eta olako gertakizun estresantek sortzen dute. Bai izan daiteke insomnioa beste batzutan gaixotasun mental baten sintomatologiaren barne. Antzietatea baduzu, insomnia izateko arrisku gehiago daukazu. Badaude beste kasu batzuk, baina oso arraroak dira gaixotasun neurologiko larri baten barruan dagoela insomnioa, baina badinotzut horrek kasuek oso arraroak dira. Zenbat pertsonei, zenbat lagunei eragiten dira? Izatez, insomnio kronikoa populazioaren 25% jasaten du. Gainera, horretaz aparte, noizbait insomnioa era aislatuan edo era akutuan populazioaren 25% izan dezake. Beran bizitzan gertaera estresanteren bat edo badauka, edo adibidez bazterketa bat baduzu horrengo gunean, edo beste edozein gauza. Garazi eta insomnioak badu soluziorik? Bai, kasu gehienetan insomnioa loaren higiene on batekin konpontzen da. Zertan datza hori? Badira neurri batzuk segidu behar dizenak lo osasuntsuago bat eukiteko da insomniorik ez eukiteko. Adibidez, garrantzitsua da errutina bat izatea lotarako, hau da. Beti joatea ordu antzekoan ohera eta jaikitza bai antzeko orduan zer gehiago. Adibidez, siesta bat egiten badugu, alegindu siesta hori 20 minutu baino gehiagokoa ez izatea. Edo bai, alegindu gelan ez egotea temperatura estremoak, ez argi oso gogorrak, kirola egiten alegindu behar gara egunero, baina kontuan hartu behar da, kirol hori alegindu behar gara, ohera joan baino gitzienez 3 ordu arinago egiteko. Osea, ohera joango bazaran 10 ez egin kirolik 8 edo 9. Ohera joan baino arinago, ez egin olako afari astunik, bale? Da, kasu honetan bai gomendatzen da, gitzienez ordu bete arinago afaltzea. Beste alde batetik bai garrantzitsua ez dugune komentatu, da, eguerdiko 3 aurrera alegindu sustantzia estitanterik ezartzen. Aholku asko eman dizkigute, eskerrik asko Izaskun eta Garazi. Bidal, mota desberdinetako insomnioa daude, lehen mailakoa eta bigarren mailakoa. Hasiko gara lehen mailakoarekin, zer da lehen mailako insomnioa? Lehen mailako insomnio izango litzateke sortzen dana, esaten dugune, estimuluak alde batetik hor dago zela,
baina estimuloak horren garrantzia izango da, batez be estimuloaren garrantzia ez bakarrik inguruneko eta gizarteko. Baita ere, gure gorputza berak ematen duen estimuloak. Eta hori zer izango dira beste gaixotasun batzuk eta oso potolo apadeukaguz errezago sortuko dela. Orduen, danak joaten dira leku betera eta danak emongo dozku hori kaltegarritasunak insomnioa. Baina beti pentsatu, beti zeo zer gehiago ere badagola. Ez bakarrik ingurune eta gizartean dagozena. Badagola gure gorputza barruan ere zabi. Eta orduan bigarren mailakoa zer litzateke? Loaren ohiturarekin hobetu daitekena? Hori da, batez be argi ikusteko, sarriten ez da erreza dana dana sartzea horrelako kuadrikula baten, baina Maialen esan dozune, zer da, batez be bigarren mailako izango litzateke, horrik estimulua direnean gure bizitzako estimula sortzen direnak, batez be, esan dozune, gure estimulo zentzumenerekin sortzen direnak, argiak, zagatak, ingurukoak, eta batez be, gure arazo, esaten diena, gizarteko, familiko, lagunarteko, lanareko, horri ikusteak izango dire, batez be, estimulori garrantzizkoanak. Eta zer egin ezakegu egoera horri buelta emateko, zer egin hobetzeko? Bai, begiratu, batez be, esan dugun, horri gauzek guztiak esan dugun, bigarren mailakoak izango litzatizkenak, zer ikusi daukate sarriten, batez be, azelako ohitura daukagu zen gure bizitzan. Orduen gure higienia azelako den, esaten dana, lo egiterakoan eta inguru horretan garrantzi handia dako. Orduen pentsatu behar dugu, ikusi behar dugu, zer egiten dugun, normalean beti gaue inguruan, Hor betikoa da mugikorrarena, pantailak, kafea... Joan pentsatzen hori, joaten ganean geubean dailtzen daren ordua, oira joateko, lasaitu, baina lasaitu gure gorputza eta gure ingurunea ere. Baina esan dozune, horri gauze guztiek eta entzun dugune, kirola egin behar dugune, bai, eta ondo dago. Baina beti, bosei ordu harintxoago, hobe, hobet barra zatigaz hobe. Hiruretatik aurrera, sustantziarik ez hartzeko. Guretzako hori da batez ere garrantzizkoena. Eta gero gongo dira truko batzuk hobetzeko. Claro, eta gero truko Maialen zer dire, batez be horrelako estimuluak kontrolatu. Eta kontrolatu esan duzune, trukoa bezala, ifini zertarako hori kontrola izin diten lasaiago etorri ditela sarriten, irakurri gauze lasai bat. Meditatu. Lasai relajatu, barrura behitatu, meditatu. Askotan irakurri ere, kapitulu bat irakurri eta gero beste bat nahi dugu, eta gero bestea eta ezin bukatu. Horrela, lasai, eta beti jakin zerle irakurri. Eta Bidal, arnasketa. Claro, arnasketa diafragmatikoa egingo dugu? Bai, bagoazen egite. Batez be, azken baten dana tire laguntzeko. Hau ez da miraririk inondik eta inora, dana tire laguntza. Nietzango naiz? Bai, Maialen. Oso ongi, Maialen. Orduen, zer pentsatu behar dugu, Xabi, Maialen? Pentsatu behar dugune da, gauze bak, dugune da lagundu. Eta laguntza nahi badugu, orduen ingo dugune da, batez be, pentsatu arnasketa zer dan. Lorik ez egin orain, gero ingo duzulo. Orduen ingo dugune hori lasaitu. Panik, Ez, orain ez. Orduen deko guz eskubi. Orduen ingo dugune da, esku bat ifiniko dugu gure bularrean. Eta beste ingo dugu ifiniko dugu gure sabelean. Eta zer gaiti, hemen dekolako diafragma. Esan dugu arnasketa diafragmatikoa egiten nahi badugu, ingo dugune loren esaten dena, banandu, korata bera. Eta orduen, guazen pentsatzen, ez ba, momentu horretan Maialen, zelan, guk ingo dugune da, diafragmarekin, hori, diafragma da mugitzea, ordeko giarrea, zertarako, sabelak egiteko gora bera. Eta ingo dugu lango, kontatuko dugu, irurarte buruz, joango gara pentsatzen, hori, zelako arnasketa egiten dugu, zelan diafragma mugitzen dugun, eta kontatu, arnaz hartu, eta bota. Eta aguantatuko dugu beti, irurarte kontatu berriro. Eta holan jarraituko dugu dinamika horretan. Aber, Maialen, begitu. Hau, ez dugu gugituko, batez be, ingo dugune da diafragma. Orduen hori ingo da geldi. Eta honek ingo duzku neurtuko duzu zelan gabizen. Hartu arnazea lasai. Venga, gora. Aguantu bizka bat, venga, bota lasai. Hori da, ikusi zelan eskuen mugitzen dan. Beste eskue geldi dago, batez be sabelekoa. Berriro. Aldozun guztia. Aguantu bizka bat. Ito egunez, Ez, bota. Irurarte bakarrik. Kontrakoa da, arnazea hartu behar duzu, Maialen. Da kontrakoa, arnazketa da, ez ikutzea. Horrela Bidal, tripa horrela bate behar da. Hori. Hola, nantzera, ifini horrezkoa hori mogitu. Hori, batez be horretarako. Eta hori ingo dugu, hor,
dozen erdi biderrero, eta horrekin godozkune da, pizkanaka, ikusten dugu, egun betetik beste egiten badugu, zinbete eta gehiago egin, hobe, lasaituko dugu, baina egunero, ez da kostatzen ezer, 5 minutu egitea, Iten duzku prestatu gorputza zertarako, relajatzeko. Eta gero, egingo dugune da, hor, relajatu zara, bordundeko gero pentsatzeko, eta pentsatu zara dugu, garbitu, zer pentsatu, beti irudi politak. Irudi politak, hori da. Venga, tein kontuz, lo larri egin barik. Bai, ia ba. Askotan esaten da, ez da, arnasa hartzeak gauza zu konpontzen dituela. Eta zelan relajatzen duzku gero ere, lagunduko dutzu, gero, gure infusioak erortekagu, gure esaten diena betikoak, valerianak eta horrelako laguntzeko. Animo. Ez horregaitik eta animoekin. Azte hona izan bida. Bai, bardin, bikote. Bardin. Horrela, arnasa hartuta, urrengo lagunak agurtzeko moduan. Gaztea sariak banatuko dira martxoaren 2 ostegunean eta guk Gazteako 2 esatari deitu ditugu Ainhoa Vitoria eta Julen Telleria. Arratsaldeon! Arratsaldeon! Kaixo, arratsaldeon! Gaztea sariak euskal musikaren ezinbesteko zita dira, euskal musikari onenak dira. Bertan, edozein euskal musikarik parte har dezake edo behin gazte txartela iraungi denean ja ezin da? Eta gazte txartela noiz iraungitzen da? Maialen zuia ezin duzu. Maialen sentitzen dut ez daude izendatuta Maialen. Eta batzuk ez dute sekula gazte txartelik izan. Haizue bikote, gazteak sare sozialen bidez zeruan edo alako izar handi bat edo ez duzu jarri batera eta bestera? Bai, egisa da, meteorito bat, izarren bat, beste jauzi da, bai, gure zerutik, eta, bueno, ostegunean ikusiko ditugu danak. Bueno, ostegunen izar gehiago ikusiko ditugu noski. Bueno, egun handi horri buruz, galderak egiteko irrikiz gaude hemen gurekin Ainhoa Vitoria eta Julen Telleria Gaztea sariak iragarkiak, eta berehala. Arratsaldeon guztioi, eta gaurko gaua ere ona izango da Euskal Telebistan utzik egin ezin duzuen zita duzuelako Woman Series. Punta-puntakoa izango da gaua bai, Maialen, arrazoi duzu. Zesta puntaren estanda erraldoiak Durangora egin baitu jauzik Gernikatik eta gaur bikote aurrez aurre Woman Series horretan Maite eta Maialen batetik eta Arakistain eta Frida bestetik lehen finalerdia. Eta nesken partido eta gero gainera buruz buru ikusiko ditugu Barandika eta Johan, beraz? Ezin duzue, utzik egin? Eta utzik egin ez duena da Marta Elbida, arratsaldeon Martista. Nik ez du galduko, Txurra edera Guk ere ez. Eta guk ere zurea, ze gaur gure gonbidatuei buruz hitz egin duzu, ezta? Eta musikari buruz ere, bai. Hitz egin ezagun gure gonbidatuekin, euskal musikak gorriz markatua du osteguna Gaztea sariak banatuko direlako eta gurekin dira Gazteako 2 esatari eta aurkezleak izango direnak, biba Ainhoa Vitoria eta biba Julen Telleria. Hain ez makurtu da, Ana? Ez ez rukitzen, ez? Indarrarekin zartu. Martista. Gero Martista. Oso zarrera Gaztea egin duzu. Aizue, saria jaso dezaketenak urduri egongo dira ostegunari begira, baina eman behar duzuenak nola zaudet, Ni pixkat urduri nau, Batez be, jakinda nortzuk datozen. No, batez ere Julen egin zabela. Hombre, a ver, Julenek eskarmentzua badauke, Hanik uste dut Julenek ja, bueno, puskarra du bezala, Zeingo zula. Baina, osoa izango da. Espero dut, onduan. Zer esan daia, dize, ziren ezker eskuin, puskarra ezer. Ez kontua teknikoki eman guk ez ditugula. Bueno, emanez. Emangoa. Beste batzuk. Sariak nork jasoko dituzten. Ez dakigu oraindik izenatuak eta bai, baina eta sariak nork emango ditu. Hori ere inkognita. Hori ere inkognita, Onak dira, Julen, lehen esan dugu ez dakigula ea parte hartu dezaken Gazte txartela iraungita daukanak, ezta? Eta aurkeztu dezake? Gazte txartela iraungita daukanak? Hemen gaude bi, Ainhoa eta bion. Boomer bat eman gabe? Bai. Gu mileniala gare, Boomer ondion ez, baina. Boomer hau da. Eta Marta ere, bai. Baina Gaztean beti esaten dugu, egia da, gure irratiak ere badaukala handikap handi bat ja izenean bertan Gaztea, ez? Gazte guztiak dira ongi etorriak gure unibertsal. Bai, noski. Orduan, Gazte sentitzen bazara. Hori da. Gazte sentitu nahi baduzu bakarrik, jazta. Listo, horrekin nahikoa. Ainhoa, euskal musikak behar du horrelako ekitaldi bat?
Ba, behar du ez dakit, baina nik uste dut badala aitzaki polita ikusteko ze panorama daukegun, eta oso panorama polita daukegun momentu honetan euskal musikan, eta eurak saritzea be, bai dutze jat oso gauza polita, eta ez dakit behar dugu, baina interesgarria da. Aino, behar dugu. Behar dugu, bale. Gustora ikusten dugu, eta entzuten dugu gure musika. Bueno, eta Julen, bada musikariak, gure musikariak balioan jartzeko modu bat, irabazlea izan edo ez? Hori da, bai, da beste estenatoki bat, eta lehen, takit, nik maite ditut honelako sariketak oroar lehen Iparragirre sariak eta ematen ziren, ez dakit, zeri eta zergatik, baina ematen ziren da, gaur egunegia da, gure gauzak eta saritzeko plataforma gutxi ditugula. Oroar. Eta festa bat gala, Beti esaten dugu guk gustatuko litzai gukela, berriz ere aprobetxatuko dugu telebistan gaudunez, noiz bait, ez dakit zergatik, baina argia sari bat irabaztea. Ez digute oraindik inoiz eman. Emango digute noiz bait, Eskatu da, magun bizita guztia. Bai, eskatu faltagatik ez da. Orduan, argia sariak hor daude, eta orduan gaztea sariak ere, argia sariak irabazten ez dituzten hoientzako, nik uste, erakuste dio polita irela. Eta sari banaketa bakarrik ez, zuzeneko musika izango da, Bulego, ETS, Sune, Neomak... Festa ere bada hori, ez da sari banaketa bakarrik. Bai, eta eurek aukera izango daue, euren zuzenekoa eskaintzeko, eta, bueno, ikusgarriago izateko, ez da? Eta bada gauza bat, nik igual faltan botatzen dutena, ez, telebistan zuzeneko kontzertuak eta emanaldiak gutxi ematen die. Eta, bueno, bada aukera bat baita ikusteko euskal musika zuzenean. Bai, konfinamenduan ikusi genitula kontzertu batzuk eta ideia polita zan. Zuzeneko hiek ere telebistan, segian ez daukazu, nik botatzen ere bai. Bai, eta gero ETS eta Sune elkarrekin bada, lehenengo aldia gertatuko dana hori. Orduan, holako gauzak ez da, elkarren arteko, kolaborazioa. Eta artista guztiek, talde guztiek, aslari guztiek abestuko dute, joko dute estenatoki gainean, edo ez. Ja, hori be bai. Bueno, gauzatxoak. Oso misterio txu etorri zarete. Kontua da bentsa festa handia izango dela, eta parte hartzaileak hemen ditugu bideo batean. Bizitza guretzat, gorde ditut musu eroenak, guretzat, debekatutako jolasak, guretzat, amaiera gabeko bidean. Festa izango dugun, zugarria, Holtza gainean eta holtzatik kanpo ere, akaso zerbait izango da. Holtzatik kanpo ere. Eta zuek, Julen, erreferenteak, nazioarte mailako erreferente gehiago ere kontrolatzen dituzuen, nola dago gure musikagintza? Nire ustez, importantea da gusto kontuak ere aipatzea. Bakarrematek esango du, orain egiten dena da zarata eta lengua bai musika. Baina hori ziklikoa da, eta nik uste lehen aipatu ditugu boomerrak eta milenialak eta adin kontua, eta musika batek, pixka modan edo bolan jartzen den musika batek molestatzen dizunean, orduan zartu zara, pixka bat. Eta niri gustatzen zait musika berriak ere entzutea, nik dauzkat urteak, 32. Eta ez pasatzen. Ez hau de gaizki, Bueno, zaintzen naiz, berdura jaten dut, Kirola iten da. Baina jakitea zer egiten den, eta egiten diren gauza berri hoien laguna izatea ere. Ze musika entzuterakoan jarrerak ere asko inporta du. Eta zerbait ez palima zaizu gustatuko,
entzun aurretik ere, zaizu gustatuko. Orduan jarrera aktiboarekin da jarrera positiboarekin gauza berriak entzutea, behar da ez iran ere bizitzako taldeak eta abestiak izango, edo bai. Baina gauza berriekin bizkat gure ingurua bustitzea eta nik uste aberasgarria dela, norberarentzat, eta gero gizarte bezala ere, ez dakit, gaur egun nere iritziz kalitate, orduan ere, lehen ere egingo ziren, baina kalitate... Bai, bereziki kalitate honeko produktuak eta ari gara entzuten nere iritziz. Orduan, polita da, ez dakit, jende hori guztia elkartu eta... Ni nahiko gazte sentitzen naz, hortan, belaunaldi berrizek ekartzen dabien proposamenak, niri pila gustatzen jat, eta igual, oin aspaldiko taldiekin jaspertuta, no? Eta hori pasatzen jata, esatozu, hombre, esatozuna, jarrera aktibo hori eta datorrenari aukera bat ematia. Eta datorrena oso ona iruditzen jat. Ba, Ainhoa, ea gaztea izatez gain, ausarta ere bazaren. Ze orain iritsi da bustitzeko garaia. Entzungo ditugu izendatuak, abesti onenak, eta ea zuek zein aukeratzen duzu. Hau etxe dira, abesti onenak. Zetak eta Erramon Martikorena, itzulera. Mendikate honek lotuta ETS, abuela maitea. Eduna zazu eskutik, soilik zurdakizu bezala. Bulego eta Maren, ezer ez da berdina. Ezer ez da berdina, gure kantu gordinak. Olaia Intziarte, B klasekoa. B klasekoa izatearen komplejurik bat ere. Eta J. Martina, Amore. Ze zaila esaten zuen Ainhoak, ez da? Bai, egia da. Zaila da. Oso subjetiboa da, dena... Hoi da. Julen? Tia, noren alde? Zesan behar da. Baina guzti egin behar dugu, guk ez dugu salirik emango, baina... Niri gehien gustatzen zait, gusto ez ari naiz, Olaia Intziarterena. Baina sarianik eman beharko banu benetan, eman gonioke itzulerari. Zeba, aldatzen dezu hori, oza, gustatzen izuna... Iruditzen zailako objetiboki, eta pixat itzulerak ere sortu duen eta lortu duen fenomeno izaera hori ere kontuan hartu behar dela. Eta subjetiboki abestia gustatzen zait, baina iruditzen zait kontutan hartu behar direla beste gauza batzuk ere. Eta beraz, niri urteko kanta iruditzen zaitit. Ba, ez pada argituko dugu, botuak ez ditugula guzti entzuleek ematen dituzte, bereiek erabakitzen dute. Eman daude, bereiek erabakitzen dute. Eta orain Ainhoaren botua, jakin nahi dugu. Bai, niri Olaia eta Olatzena gustatzen jat. Egia da, Olatz gertu sentitzen dutela, podcasta egiten dugulako elkarrekin, eta hori pixkat autopromo. jokoona.com.eus Baina bada besti bat, hasieratik harrapau ninjuna, eta oso berria da, eta Olaia izan da nire ustez urteko sorpresa, eta berakin geratzen az. Begira. Oso ondo. Orain disko honenaren saria xabizen dira izendatuak? Disko honenaren izenak dira Merina Gris, Olaia Intziarte, Bulk, Zea Maiz eta Willis Drumo. Oi, eta hundia. Sumatzen da, badirela veteranoagoak, badirela... Hori guai. Hori polita da. Bai, denak dira gazteak, zeuk esan duzu, Julen. Bai. Gure unibersokoak denak. Ez dago adintxarrik gaztea izateko. Ez dago adintxarrik. Bueno, disko osoa ateratzea ez da lan erraza, hauek lan handia egin dute, Durangoko azokan ikusi genuen euskaraz musika asko argitaratzen dela. Zuek ikuspegi orokorra izanik nola dago diskogintza, euskal diskogintza, Julen? Gogoratzen naiz adibidez, Zea Maizen diskoari begirari naiz, Adore Kemena Kuraia, gaur ez nuen pandemia ipatu nahi, baina, eragin du hortan ere, eta nola Aiorak esan zigun elkarrizketa egin genionean, ze Adore Kemena Kuraia 3 zatitan atera dute. Lehenengo atera dute Adore, gero Kemena, gero Kuraia, eta gero den elkartu dute, eta Aiorak esan zigun, batetik hori, pandemia eta hori, eta gero musikaren panorama ere aldatu denez, ja ez da disko oso bat egitera itxaroten ere zerbait argitaratzeko. Aiorak esan zigun, egin ditugu bi kanta, grabatu ditugu, eta atera ingo ditugu, hor utziko ditugu. Ez dakik zer ingo dugun gero haiekin, baina hor daude bi kanta. Eta orain beste bi kantarekin ari gara bueltaka, eta horiek ere grabatuko ditugu, eta atera ingo ditugu. Eta bakarrematek, romantikoren esango du, diskoa eta diskoaren zentzu osoa, eta hasieratik bukaeraren zutea, eta... Bueno, niri gustatzen zait, abesti bat dagoenean, orain, eta ikusentzunezkoak, eta plataformak, eta dena nola aldatu nahi beste, niri gustatzen zait, zai egon behar izan gara precisamente, adibidez orain, Belako ari da grabatzen,
Eta itxaron beharko dugu asko, belako entzuteko. Ze, gauza asko daude tartean, eta diskoa daterako dute, uste dut. Ez dutela belako naterako. Baina, gozatuko dugu hori ere garai eristen denean. Bertsolaria da, Xabier ere. Diskoak ikusi ditugu Julen eta Ainoa, ikusiko ditugu horren izbeste izendatu batzuk, bideoklip honenaren izendatuak, eta hor ere busti egingo gara, guazen, bideoklip honena. Sea Mais, Corazón de Tango. Vamos a engañarnos y dime mi cielo que esto va a durar siempre. Untza, Odoletan. Jofe eta 440, Handia. Batzutan handia eneko sagardoi, beste batzutan txikia y olvido quién soy. Espalak, Kontra. Eta Olatz Salvador, Eraman nazazu. Bueno, hori dago musika bakarrik ez, bideoklipen mundutik ere iristen direla maixu lanak. Ainoa, busti gaitezen. Eta ez du balio, Olatz Salvador esaten berriz, Ainoa. Beste bat, beste bat. Ja, ez dut, lehena zein zan. Sea Mais. Jo, nire ustez, danek daukie gauza bat oso interesgarria dela gure redakzioan bintzat asko komentatu dien bideoklipak izen diela. Eta horrek ja nik uste dut, ez? Kritikak edo gauza polita botatzeko. Ez, onak, gauza onak, baina ikusi duzu bideoklipa, ez dakit, hori interesgarria da. Eta gainera, kriston meritua da, bideoklipa titia, dauen bezala asuntua. Eta igual gehien komentatu izan dena Sea Maizen Corazón de Tango izan da. Igual baita abiztia, ez da oso berezia dako danontzako. Eta bapatea sorpresaz heldu jakun bideoklip hori aktorea hundisekin gainera, eta ez dakit bai. Hori aukerateko. Hala, guztiko naz, hala. Bueno, bai, gainera bakigu, gaur egun bideoklip on bat beharrezkoa dela, ez da, musika edatzeko. Jarraituko dugu izendapenak ezagutzen. Orain, martistak ezagutuko ditugu, Marta? Zer dioten umek gaztea sariei buruz? Etxeko txikiak ezagutzeko garaia iritsi da. Bai, kasu honetan, galdetu digu, ze musika mota entzuten duten, zer gustatzen zaien, zer ez, zer uste dezu, nondikan... Etxeko txikiak, zehaztu liteke? 6 urteko, 7 urteko. Hola, bato zuk esan, Julen. Nongo etxekoak ere gaitze egin behar. Julen gehatu da pirritx, porrotx, mari. Ez, baina ja txikia, haundixeagoa zarenean izaten da joera bat hor haundiek entzuten dutena nik ere, bai, itzulera nik ere itzulera Gero guazenek dela guntzen dau, baita. Artikan ere, nahiko fin, Bai. Ikusi nahi zuen? Mesedez, ez dugu Horreta dana egin dugu. Gu ere guzti egin gara. Oso ondo. Aste honetako garrista. Hortxe. Lehenengo ordu. Gaztea saria! Horazo, este? Ondo, hola? Urduri jarraitzen dugu? Bai. Hobeto? Orduan jarraitu dugu. 9, 10, 11, 12. Hobeto? Bai. Zein da gaurko gaian eskak? Puskarri buruz hitzen dugu gaur. Kanta bat. Kanta bat edo pare bat? Musika. Da gure gaurko Sta. Zein da gehien gustatzen zaizuen kanta? Rock and roll. Ontzi baten Euskal Herritik kanpo da. Jari. Queremos toda la noche y no vamos a la 10. Anore Sandore radio para repetirlo otra vez. Eta musika hori non entzuten dezue? Nik Alexari esaten diot. Alexa, ponkerate. Nik etxean aita jartzen dunean edo ama jartzen dunean, eta etxean inoiz, baina batzutan. Bale, inoiz baina batzutan. Usue! Irratia ez duzu entzuten? Alexari eskatzen diot ere gratia. Entzuten dezue gaztea? Bai. Ustere daiet. Claro, eta zentzuten dezuzu gaztean. Pues musika. Ainoaketan Julenek nola egiten dute? Superrondo. Ainoa eta Julen lasa egon, gustorago dezuekin. Edo aldatuko ditugu. Ez. Orain banatuko dituzte gaztea saria, dia. Abeslaririk politxenak, onenak. Hau dia gaztea sariak? Bai! Izan daiteke? Bai. Ez? Ez? Hori ematen du, egiten ari direla konkurso bat hitz egiten. Vale. Gaztea sari hau da. Hau da.
And the winner is... Uxue! Txalabero bat! Baina oain egin behar duguna da porra bat. Ez da txurrua, era porra. Jarriko dugu zein dan gure kantarik gustokoena. Belarriak arbi dauzkazu? Yes, noa. Gure porra ingo dugu, Eta izendatua dia, lehenengo, bulego eta maren. Zenbait gertatu diran, gauzak urtean. Gustatu zaizu, Niri. Hau, guai. Zetak eta Erramun Martikorena. Gatin! Entzuko dugu. Hau gustatu zaigu, Baina hurrengo entzun behar dugu. Hurrengoa. Hau da, B klasekoa. Hau ez. Hurrengoa, abuela maitia. Eta eze, hau politxa da, A ber, eso iruditzen zaizu. Hau ez? Azkena, J. Martina, amore. Zein aukeratuko dugu gure gaztezaria. E-O-A. E-O-A? Nik bulego eta mare. Ni ere. Eta nik biak. Ni nire E-O-A. Letra erresa da iazan, Gure porra hortako da. Zetak. Pello. Kantu lirainez mendikate honek lotuta zure zauria nirea da ta kantua Guk ere egin dugu Donostian ibili gea, herri ametsa ikastolan eta hause gure aste honetako artistak zein zaizue. Ezin politiakoa. Baiet? Ze kanta puxak. Baina, galdera ere badokagu zuentzako. Bai, galderarik errexena. Herri ametsako umek, aste honetan ere, galdera egin dute, eta hortxe daukazu. Adi, ikote? Baina, galdera bota behar deula? Ainhoa eta Julen. Bagoaz! Ze kanta gustatzen zaizue? Ze animali gustatzen zaizue? Jakin nahi dugula. Agur, bikote! Agur, neskata mutilak. Agur. Fundamentorekin, daño! Galdera errazak ematen dute, baina oso zaila dira, ez da? Bueno, animaliana bai. Niko argi dauketez. Koala etorri jat. Koala? Udat koala bat euki etxien. Jatzen jaten, hola, obatzeko, ez da. Bai. Posesiboa ez agian? Ez. Eta gero lanera gamatzen sola zilik eta listo. Tu Julen argi duzu animaliarena? Pello, animalia, etxen. Besarkatzeko eta, animali bat, ez dakit. Ez du balio, semeak. Horrengoan pentsatuta eto. Animali bat. Eta kanta? Eta kanta bat. Hori erresa. Ez da erresa, Kanta bat. Bat. Momentu honetan. Ni orain nahiko erotuta nabila albokarekin, Boa, alboka. Baina hori esan da dago, haino. Ostras, bantxo bertan ez dakit. Ez duzu entzun, hau albokarekin egin dute orain. Koala, bada, musikari bat koala, ez da? Aukeratu hori, Koala. Hoi azun korra. Listo. Marta, eskerrik asko, mila esker benetan. Lasai, hau erantzun gabe gelditu zara, baina orain bai busti egin behar duzu, bai? Talde edo bakarlari onenaren kategorian Euskal artista handienetako daude, Xabi, zein? ETS, Izaro, Zetak, Berda Presto, Verde. Saria jasotzeko presto dago, Berda Prato, Verde. Verde Prato. Zeratik esan dira zen irakurtzeko. Horregatik, Eta bulego. Verde Prato eta bulego. Presto, Ainhoa? Presto. Prest. Itz batean, Ainhoa. Izaro. Julen, itz batean. Itz batean. Zetak. Era? Ono? Eta zu, Maialen? Nik Verde Prato. Verde Prato. Seguro? Ostan gerta jakin itxeron berko dugu jakiteko. Beti ere? Beste izendatu batzu, Xabi, zuk esan nahi duzu doni? Bueno, esan, ikusi egingo ditugu izendatuak talde edo bakarlari onenaren saria jasotzeko. Presto. Olaia Intziarte. Beklasekoa izatearen konplejurik bat ere. J. Martina. Merina Cris.
Bengo. Eta Txope. Begira? Guau. Bueno. Itxura. Haze zerrendak, Izugarria. Hautagaiak, Bai? Zerbait esan nahi duzue? Zerbait gaitu? Zerbait esan beharko genuke? Bai. Ikusita, ikusten da zer datorren. Zer eta aurkezleak, esan beharko zenukete zerbait? Ez hori, ikusten dela, ze... Oso onak denak. Hitzak, oso berriak... Bueno, argi dagona da, Olaiak aukera bat baino gehiago dituela, Beraz, horre... Talde eta bakarlari bat baino gehiago dago sailkapen batean baino gehiagotan sartuta, orduan, bueno, interesgarriago da. Hori ere seinale ona da. Aizue, eta beraiek han egongo dira, ostegunean batzuk jendartean, besteak goran, beran, denak izango dira? Bai. Hobe dute. Hobe dute. Haien izena esan, irabazlea, eta irabazlea da, eta falta baldin bada izenatua, haze katastrofea. Guk dakigula, bai. Bueno, guk badugu lagun bat ez dakiguna han egongo den, baina hemen badagoena, eta zuek ezagutzen duzuen Maialen Goirizelaia, arratsaldeon. Goiri! Sorpresa! Kaixo Maialen, arratsaldeon, entzuten gaituzu? Guk ez? Guk bera ez? Guk ez dugu entzute? Hain jatorra da. Bai, baina... Hain beste merezi du bera entzuteak? Orentxe itzuliko gara. Etorri, Goiri, etorri. Bitartean esango diguzuen nor den bera, nor da Goirizelaia aurkeztu diguzue? Maialen, Didako kolaboratzailea, HUko Unibertsitateko irakaslea da, doktorea, sekulako emakumea, musikari buruz asko dakiena, eta irakaskuntzari buruz bai, eta, kristona, emakume oso interesgarria. Musika urbanoa kontrolatzen du asko, berak ere ja gazte txartela galdu zuen. Horregatik ez da zer pasatzen adinaren gaindi dagoen zerbait da. Ez guztien beste ze badartu berriro guetan. Orain gurekin da Maialen Goirizelaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hola, Goiri. Orain bai. Hola. Bueno, Maialen, jakin dugu galdu dut gazte txartela. Aizu, hori esan behar nizun. Bueno, baina Didako kolaboratzailea bazara, oraindik, aizu, nolako dira Julen eta Ainoa? Ai, gozada bat. A ber, bitzetan, bai, Julen da energia, indarra eta motivazioa. Da Ainoa, elegantzie, superdultzea, onaue, zakit, placer bat biekaz lan egitea, placer bat. Aizu, Julen, ze ikusi zenioten Maialeni gaztean fitxatzeko edo gaztean zuekin lanean hasteko? Ezkenion ikusi bere bulegoa. Ni toki horietara joaten nintzen nigar egitera, irakasle, barkatu, eske lana txakurrak jandit eta... Genekin, unibertsiadeko irakaslea zela, ezken nuen bere bulegoan horrela jarrita ikusi. Bulegoa ezkenion ikusi. Oso txukuna. Bera ere alakoa baita. Eta orduan, niko horatzen naiz, Maialenen izena lehendabiziko zentzun nuenean, edo esantzia denean, hor badago neska bat, sartu nintzela bere Instagramen, eta esan nuen, wow, hau fitxatu, papa fitxalo, hau fitxatu gara daukagu. Eta bera aurrez aurre nik ikusiut behin bakarrik. Elkarrekin egon gara oso grezpani naiz behin bakarrik, okazio bakar batean. Eta badara mazue denbora. Bai, irratiak elkartu gaitu ja ez da gizun bat aldiz. Eta atentzio ditu zidan bere perfilak, eta nola definitu, bere perfilak tipa gaztea delako. Nere adinkidea da, baina oso gaztea da. Musika urbanoa batez ere asko kontrolatzen du, bere estetika unibertsiadeko irakaslea, eta zen hori guztia persona bat, hau gurera. Eta ordutik txoratzen gabiltza Maialenekin. Hala, Maialen, ze polita. Bueno, esan digute, Maialen, horrez gain, Joko Onaren fan sutsuaz darela, ez da? Gonbidatua. Gonbidatua, behin baino gehiagotan izan da, ez da? Zuekin, ikusten, eta bar. Bai, bueno, etorri zinen Jimmy Jazzera, ez da? Jimmy Jazzen nago zinen gurekin, nenaz akordatzen. Jimmy Jazzera bere bai, zuzeneko egin zenutenean, bere bai. Baina gonbidatua izan zen, irakaskuntzari buruz hitz egin ginun, eta, bueno, azken atala berakin grabatu ginun, eta zoragarria da, benetan oso interesgarriak, oso guztixa, eta bai, niretzako oso emakume bere. Ai, amagorritxuten abil, Beraz, lanean bai, irratian bai, baina parranda giroan ere... Bai, bueno, parranda olan kriston parranda ez dugu bota, baina bai, bili gainean. Laister daukagu, kontatu ezin den. Apurtzu betin dugu, Ainoa. Zer bai. Ainoa, zu kontatu, Ainoa, barkatu, Maialen, zu kontatu, ze parranda egin duzu elkarrekin? Julen egaz, enaz egon ondino parranda, baina pendiente dekogu bat, eta uste dut Laister izango dala. Egingo dugu Laister, bai.
Eingo dugu ezta, bai. Da, Ainoagaz egonaz Belakon kontzertu baten mongin. Belakon. Gero lotu ginen batera juergan mongin. Bai. Bai, Belakon kontzertu Belakon, hori. Eta bai, oso bai egon zen. Eta gero afaltzen bere bai egon gara mungian. Egia da, bai. Eta Maialen, konta iguzu. Tolosako inauteritan. Eta konta iguzu, kolaboratzen ari zara gazteakoekin, zer da egiten duzuna, zergatik gustatzen zaizu zure tarte hori, zein da zure ekarpena? Bale, nik egiten dut, aste hartetan goizeko 8 tardie bueltan, tarte bat musika urbanoari buruz, trapari buruz, reggaetoiari buruz, musika elektronikoari buruz, eta pilo gustatzen dazte, moten dazte kriston bizie, goizo guztietan, aste arte goiz guztietan, eite bera heldu, eta Julen, Antxon, Jon Gotxon, eta Andrea Gazitze egitean, itzako da gozada bat. Osea, kriston energia moten dazte. Eta guri ere asko aportatzen digu, ze bestela, seguru aski guk entzungo ezkenituzkeen kantuak entzu ditugu gutxienez behin, batzuk gutxienez behin, eta gero beste batzuk gure zerrendetara eta ekartzen ditugu, ze proposatzen izkigu, hori, gu iristen ezkaren tokietara beharra da iristen da, eta asko daki, eta mugitzen da pixka mundu hortan, eta orduan ekarpen interesgarriak egite ditu. Gaztetzen gaitu oraindik eta gehiago Maialenek. Bai, kontua da, irratian oso okerrez baldin bagode, Julen, ez duzuela sekulareko intziditu. Behin Donostiara etorri zen, baina Julen zu oporretan zeunden. Izango da, harritzeko. Tolosara joan zinen, batean Julen falta zen, gaur ere pantaila ez. Zer egin behar dugu denok elkartzeko, Julen? Izango dut? Bai. Sagarrotegi bat! Ara! Jazta, itzordua egina dago. Oraina telebistan ez du detaile gehiago emango, baina sagarrotegi bat egingo dugu elkarrekin. Sagarrotegi batera joango gara elkarrekin. Deno batera. Deno. Zer diozu, Maialen? Nik beste gauze bat ere bai egonaz pentsaten. Esa, Maialen? Igual ostegunean bere batu algara. Noski, gaztea saria. Erantzun hori behartzen duten, bai, hori ere bai. Eta gainerazuk bulego bat daukazu. Ez dago karrerarik baina. Lasai. Ondo. Guk irikiko dizu batea, ez kezkatu Maialen, lasai. Maialengo irizelaia eskerrik asko benetan. Desagardotegien fijo. Sorpresa ematen laguntzearen, eta ea ustegunen elkarri ikusten duzuen gaztea sarietan, mila esker izan. Ea elkartzen zareten, eskerrik asko. Ea elkartzen zareten bingo, ustegunean baldin bada ere, edo sagarrotegian. Orain gurekin elkartuko dena da, gure gaurko lehiaketa eta badakigu Julen eta Ainhoa bereziki urduri daudela, Zirzar Jon Garate, arratsaldeon. Arratsaldeon, zemon zeate. Ondo. Nik badakit Julen behintzat Ainhoa ez dakit, nik badakit Julen oso urduri datorrela gaur Zirzartengatik, ez da gutxego garako. Beraz, hasiko gea ja demorazko galdu gabe, bitaldetan banatuko zeate, eta gaur ere bai, Xabi eta Maialen talde berean zate. Ara? Eta Marta zure bai, hemen bi batzuek, eta hemen gaztea. Hortxe! Iru, ninkontan! Bi batzuek, Hola, laguna egiten gabe, baina ja, osariak. Hemen. Vale. A ver. Iru bin kontra. Aino! Animo, Baina esan behar da gaur gaztea sariak gora eta bera eganez gaztei lotutako eta sariei lotutako kanterak izango diala asko, beraz irutabi, baina bueno, suposatzea zo jakin behar dezuela, bale? Suposaliteke batzuk ez jakitea ere. Ikusiko du. Jarriak gure tokitan, sariaren nendago izkutututa, hasiko gea beti bezala Rafakin. Rafaga, Zirzar! Apa, epa! Zirzar! Publiko bat! Oso ondo, galdera azkarrekin, beti bezala, hasiko gea, ez badakizu erantzuna paso egiteko Zirzar esan. Vale, paso egiteko Zirzar. Bagoaz, zuekin, Maialen, prest. Maialen, noiz, non eta zein ordutan izango dira urtengo gaztea sariak? Izango dira ostegunean, Bilboko Euskaldunan, eta ordua zehatza ez dakit, iluntzeko 9:00. Zazpiter dira. Puntu erdila. Xabi, zein urtetan sortu ziren gaztea sariak? 1986an edo 1988an? 1988an. Bai. Marta, norra zizen lehenago gaztean lanean? Julen Tegeria edo Ainhoa Vitoria? Julen. Ainhoa. 2010an. Maialen, jende asko gaizki erabiltzen duen arren, zein urtetan pasa zen Euskadi gaztea izatera? 2007an edo 2011an? Niretzat oraindik ez, baina 2007an. Bai, ondo. Xabi, 2022an zein musika taldek eman zuen diskorik onenaren gaztea saria, untzak edo bulego? Untza. 2022an etzean sariak egon. Eta, Marta, zein urtetan ospatu ziren azkeneko gaztea sariak?
pasaden urtean. Hogeian. Hogeita bien, ez nazian, nola pasaden. Ez zu mario txibatu. Ez txibatu. Azkenek hori ez. Kampo. Bukatu da. Baina. Oso ondo, Marta, oso ondo. Aupa. Baina. Oizuekin, errez izan da. Oiek denak genekizien. Oiek genekizien denak. Orain, hauek ja. Oizuekin goaz. Prest, ba. Julen, zein urtetan banatu ziren gaztea sariak esketxen bidez? 2005an edo 2007an? Bai, 2005an. Zazpian. Ainoa, 2008an ospatu ziren azkeneko gaztea sariak. Baina aurretik, zenbat urte egon ginen saririk gabe? Gilegi. 15. 10 urte. Julen, 1989 eta 90an, zu jaio zinen urtean, sortu zen Gozategi musika taldea. Egia edo gezurra? Jode, gezurra. Egia. Ainoa, 2010an zu gaztean hasi zinenean, zein taldek irabazi zuen, zein taldek ez. Zeinek irabazi zuen Eurovision. Lehenak, Alemaniak edo El eta Nikik Azerbaijanek. Lehenak. Bai, Alemaniak. Julen, zenbat urte bete ditu Dida irratsaioak aurtengo demoraldian? 2007tik aurtengo demoraldian. 15. Bai, oso ondo. Julen, ona. Eta bukatzeko, Ainoa, aurtengo gaztea saria zenbagarren edizioa da? Hogeita, ez dakit, hogeita bi. Ez, 13garrena. Eta haienak denak genekizien. Hau sufritu ez, markada joan mesedez, urritako lankideok, jarri azpin markada joa. Pina, asozian Andreok. Nahiko gaski baino empate. Beno, gaizki berdin. Igarrengo txandago bain, Rafaga, Zirzar! Zirzar! Publiko bat! Hemen, zilarrezko galdera. Galdera hauek ja bakoitzak 3 puntu balio ditu. Eta hauek ere aurten zuek aurkeztuko dituenez gaztea sariak aurkezlei buruzko galderak dira. Aurreko batzegan aurreko edizioak zenek aurkeztu dituzte. Ez precisamente guri buruzkoa. Eta ziko behar zuekin, galdera hau behentza da, lasai. Sartu argazkia eta galderakin noa. Zuentzat, nortzuk aritu ziren 1988ko gaztea sariak aurkezten? A. Josein Etxeberria eta Edurne Ormazabal, edo B. Josein Etxeberria eta Edurne Garmendia. Garmendiarekin, agian, ez? Hau izan zian lehenengo edizio izan Nik logika Garmendia esan nuke, baina euskalo. Edurne Ormazabalek ere bazeukan musika saio bat, baina... Garmendia. Baina ez da Garmendia. Erantzuna zein da, bideoan ikusiko deu, sartu mesedez. Bueno, Gabon, eskerrik asko, Gabon, Edurne Garmendia. Iru puntu zuentzat. Oizuekin, noa. Zirzart, venga, oz. Galdera berdina da, baina 2001 urteakin. Sartu mesedez argazkia. 2001 urtean aurkezleak zein izan zian. A. Josein Etxeberria eta Itziar Alduntzin, edo B. Claudio Landa eta Edurne Garmendia. Carmenen telefonoa ez dago zuen? Ja, Carmenen... Bueno, Carmenen ez da korratuko. Igual ez. Eskerrak aukera dauden, Baita zurire, Claudio. Ez dakigu, esan behar da bat. Nahi zuna esan. Ez. Josein eta Itziar edo Claudio eta Edurne? Josein eta Itziar. Josein eta Itziar. Josein eta Itziar. Bideoak erantzungo digu. Bai, sartu bideoa. Ea. Zesan dugu? Bueno, bakizuen bezala gaztea sariak banatzeko momentu iritsi da. Ona, Berdinketa, Berdinketa, 3 puntu eta 3 puntu, eta urrengo galdera bientza da. Beraz, botakoet galdera, eta gero eskuak atzean, eta pulsadorei emateion lehenengoak erantzungo. Eta hau da azkena? Traparik gabe, Julen, ezagutzen gehala, Hau ez da azkena? Ez, nik bat biteiro esan dakoan. Azkena da proba bat. Bai, galdera da, 2005ko aurkezleak zein izan zian. A. Josein Etxeberria eta Ilaski Serrano, edo B. Edurne Garmendia eta Itziar Alduntzin. Itxoin, Marta! Martista! Hogei aldiz esan deu, bat Marta bekalduna da. Asi berria da, Marta, bai. Eskoak danak atzen, Jarri ondo, venga. Bat, bi...
Itzali arte zein. Aizu! Itzalikoa, ja, bat bita iru. Hala! Julenek, venga. Baina hori zer dao, Azkar zemar, baina bueno, Julenek, ba. Vale. Kambiatzean. Ez dakite. Jose Nacho eta Jaski Serrano edo Edurren Garmendia tekera Ez dakite. oraindik ez. Guk ere ez, baina. 2005ko gaztea zaria. Eo zin izan daiteke. Ojo, ez. Ezintza dio bigarren... Ilaski ez. Ez? Jose Nacho Jaski edo Edurren deitzia. Zan nola? Bai. Ez, bueno, bale. Txotxe, zena demola daukagu. Bi segundu. Miluzen, Ilaski Miluzen. Bat. Vale. Ja. Be. Venga, be. Edurne Garmendia eta Itziar Alduntzin. 2005ko aurkezleak. Bideoa sartu. Jose eta Ilaski. Juliani. Pentsatuta. Bueno, 3 puntu balio zituen, ez dezu asmatu, berdinketa. 5 eta 5. Lasai, azkeneko galdera daulako, hemen erabakiko da dana. Rafaga, Zirza! Publiko bat! Hau da, urrezko galdera, urrezkoa zilarrezko baino gehiago balio du, hone 5 puntu. Beraz, berdina da eskuak atzean, kasuntan 3 aukera emango ditut eta Marta, bat bita iru esan dakoan eman. Bat bita iru, bale? Bagoaz, prest. Zein izan zen 2002ko Gaztea Sarietako kanturik onenaren irabazlea? A. Zergatik ez, etzakitena. B. EH Sukarra. Edo C. Biziraun berritxarrakena. Vale. Eta bainoa, Bat, bi, eta iru. Bera hor. Baina. Argi da. Argita, garbi? Baina. Kusi? Argita, garbi. Beti gombidatuaren alde. Jakingo dute. Jakingo dute. Ez dira ondo sakatuko. Ez? Santzuk. EH Sukarraz? Ez. Irurak izan dira irabazleak, baina 2002koa zein da. Nik arrastoik ez. Arrastoik ez. Arrastoik ez. Bi. Kantatzeko hoi. Bat. Erantzuna. Berritxarraken biziraun. Berritxarraken biziraun esan dute 2002an, ala, bideoak erantzun dezala. Sartu. Bueno, eta kantu onerari saria. Bueno, bizi iraun, berritxarra. Hore bat aldetzako, Oso ondo. Asmatu ezte, 5 puntu zuentzat. Nola geratu da, marka gaio mesedez. 10 eta 5. Naharmen. 5 eta 10, ikoitzangatik irabazi. Burra. Irabazaria. Zuen zaria, zer irabazi. Zuentzako, Zirzarteko katilua. Bueno, zorionak, orain zematen gogoraraziko diguten pasilloetan irabazi diguten. Bueno, gogoratuko du osteguna Euskalduna Jauregian Gaztea Sariak, Maialen Zeurrutan? Zazpiterdietan, Bilbon, esan da bezala. Zuek izango zarete aurkezleak, eta ea nork irabazten dituen, hor jasotzeko dauden sari guzti horiek, besta onon bat izan da dira, eta hori da, eta gozatu eta ondo pasa. Segurenik. Eta poza banatu. Hori da. Eskerrik asko, bikote. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Marta. Venga, gerarte. Hala, gozen. Bueno, Maialen, irazi egin digute. Irabazi egin digute. Eta goraraziko digute pasilloetan. Hemen, Ariz Gambo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote, eta arratsaldeon ikusentzule guzti-hoi. Astelen on. Haupa, Aritz. Aizu, Aritz, gaur zer erakutsi behar diguzu, astelena da? Gaur erakutsi behar dizuedana da erreportaje bat izugarri politia. Astelena kriston elurra egin digu, hemen hotzez gaude eta hotzari aurre egiteko adibidez, plan politia izango litzatekena, babarrun gorri batzuk jatea. Eta babarrun gorri horiek egiteko modu interesgarri bat Balmasedan erakutsiko digute. Tresna interesgarri baten bitartez, alegia putxeraz ari naiz. Eta horren berri jakin nahi baduzu, badakizu, adi bideoari erreparatu. Ikusi zazue.
izena Jorge da, Balmasedakoa naiz, eta Balmasedan bertan gaude. Putxerari buruz hitz egingo dugu. Gure putxera hauek ferrokarriletik datozte, eta gaur bere historiari errepaso bat emango diogu. Noiz sortzen da eta zeri irtenbide emateko sortzen da tresna berezi hau? Putxerak ferrokarriletik datozte. 19. mendearen amaieran, industrializazio garaia, ikatxa, Bilbora eta Bizkaira eraman behar dute, eta nundik ekartzen dute? Leon eta Palentziako meategietatik. Orduan horretarako, ferrokarrila, Bilbao-Larrobla ferrokarrila egiten dute. Ferrokarrila horretan lan egiten zutenek, ordu asko eman behar zituzten hor lanean eta ikaragarrizko hotza pasatzen zuten. Orduan, zehozer asmatu behar zuten, bero bazkaltzeko eta haiek ere berotzeko. Haiek egiten zutena zen txeko lapiko batekin, hodi bat elkartzen zioten makinari, eta lurrina hoditik pasatzen zen eta janaria berotzen zuen. Pala batekin ikatxa hartzen zuten makinetik eta ikatxaia zutan, eta orduan eramaten zuten atxera, eta hor putxeraren zati batean edo alde batean jartzen zuten ikatxa, eta gero lapikoa janariarekin goian. Orduan, haiek lan egiten zuten bitartean, bizkanaka, janaria berotzen zijoan. Zer gertatzen da, 1971 urtean, lurrinezko makina desagertzen direla. Diesela hasten daia sartzen, eta orduan, Balmasako jendea ez du ohitura hori galdu nahi, eta orduan, urriaren 23an, San Severino egunean, herri guztia jartzen ditugu, herritik, aldezarretik, plazatik, putxerak egiten ditugu. Egun horretan, mundu guztia, indaba gorria, txorizoarekin, odolostrarekin, eta goza guztiarekin egiten dugu. Gure mundua presaz beterik dago. Instrumentu hau, bada kontrakoa. Lasaitasunez egin behar da, kuadriarekin hitz egiten, familiarekin hitz egiten, gauza kontatu, lasaitasunez, eta orduan hori oso gauza berezia da eta gaur egun askotan erabiltzen dugu. Garbi dago jendearen arteko loturak egiteko balio duela putxerak, baina beste lotura interesgarri bat jartzen digu mahai gainean, ez da, kalea eta baserriaren arteko lotura. Hori da, eta hori garai batean, eta gaur egun ere, zeren garai batean, ferrokarrilan egiten zutenek, baserrietara joaten ziren produktu horiek erostera. Balmasedan asko gustatzen zaigu, produktua bertokoak izatea, gure baserritarrei erostea, hori kilometro zeroko produktuak erostea, konprometituta gaudelako, eta beste aldetik gero dena askoz gozoago ateratzen da. Zeintzuk dira putxeraren atalak, ze osagai erabiliko ditugu eta nola kozinatuko dugu? Hasteko, sua egin behar dugu. Ikatxon bat erosi behar dugu, zeren ordu asko egon behar da hor zutan. Sua hasten denean, ura botako dugu, eta indabak. Urdaila botako dugu, eta hasiko gara barazki guztiak zatitzen. Oso ondo txikituko ditugu, eta gero botako ditugu. Hori zutan dago, pizkanaka egiten dago, eta gero txorizoa botako diogu. Sua hasieran potente joan behar da, baina gero pizkanaka moteldu behar da eta plo txiki hori eraman behar du pizkanaka egiteko. Ezin dugu goilara edo kazoa edo sartu. Ez, mugitu behar dugu, txeren bestela, indabak apurtzen ditugu, denbora eta maitasun handia putxera hauek egiteko. Gero ia indabak ia eginda daudenean, odolostea sartzen dugu, eta hor kontrolatu. Sua momentu horretan, oso astiro joan behar da. Plo hori gutxitu behar izan da, eta mugitu. Kaldito hori loditu behar da. 5 ordu horietan beti kontrolatu behar dugu. Ezin dugu putxera hor utzi, azkarra saldu dut, baina 5-6 orduko gauza da, azkenean, Bizkaiko industriaren erregai beharrak trenbidez asetu ziren putxeraren epeltasunak lagunduta. Eta gaur jendarteko harremanak goxatzen ditu kalea eta baserriak lotuz. Eutsi herriari eta lotu lurrari. Ariz nik babarrunak baina putxerak enituen ezagutzen. Ezinbestekoak izan ziren, pentsazazue, Kastilatik, Gaztelatik zenbat herritar etorri ziren, ez bakarrik zenbat mea ekarri zuten, edo hobe esan da, zenbat burdin ekarri zuten industria guzti hori martxan jartzeko, baizik eta baita ere zenbat herritar etorri ziren lan egitera, ez? Eta hoientzako ezinbestekoa da, bere ondarearen parte da, eta ondare horri heltzen diote. Beraien gastronomiaren parte bihurtu da bereziki mehatzaldean, baina Bilbo inguruan esan dezakegu ia auzo eta herri guztietan aurrelako
putxera txapelketak ere egiten direla, beraz, kriston garrantzia daukan tresna eta gastronomia ordezkatzen du. Ariz Gamboa, eskerrik asko, bihar arte, orain jarraian gaur egun, eguraldi aurretik. Biba gu eta biba zuek!